amets bat, azkenean. Berekin jo, me emoziono y todo, tío. Bai, es que no estoy viendo. Bai. Jo, pues, ditu, gogoratzen ari naiz nire aitataz. Zen, kolore hau eta da nire aitaren Ilan 8ko kolorea. Eta jarri dudanean, gogoratu naiz berekin. Eta gero ere nire lehen gursoarekin, no? Ez da gola izango gurekin, baina eta nik uste dut ilusia egin ziola. Berekin, desfilatzea. Polita. Bai, ez, amestu eta askotan. Hau jartzea, baina hau ere nahi izango litzateke ia 8 jartzea. Me estaba viendo ya Ian 8 ya arropa que me va, pues ya nos toca. Eta gero, pañolarena ere erastunarena, beti deitzen ziren pilo bat atentzioa, pues jartzen genion nire izpatanik erastuna, nire aitari. Ostras, que toque, zapiarekin. Hala. Oso polit. Bai, kolore hauek azkenean dire nire txekoa. Nire aita bete atera da eta izan da gure konpainia, txikitako konpainia, eta limusinak ere atera dire, txangaien eta azkenean da nire konpainia, azkenean. Eta oso gustatuko litzaidak desfilatzea, noizbait edo espero dut laizter. Hombre, kriston poza eta pentsatzen dut emozionatuko naizela. Zeren, ja, bakarrik arropa jantzita, ja emozionatu naiz, pues, kale nagusi egotzen, no sé, bai, pasada bat. Bai. Tremekin ateralizatea ere, jo, pues, maravilloso, superpolita. Azkenean denak eguna modu berdinean ospatuak izatea. Bai. Osa, azkenean izatea guztion egun bat, ez batzuena bakarrik. Emakumeok parte hartu dezakegu, baina da beste modu batean. Eta, bueno, pues, nahi duenak ikusi, bai emakumea, bai gizonezkoa, pues, ikusi dezala, baina parte hartu nahi duena, pues, denak alegre birilketa. No? Alegre birilketa.